Esan didatenez, ordu bietan baskaria dugu, orduan egingo duguna da, bi hitzaldiak batera eman, eta gero galderen txanda utziko dugu bukaerarako. Gurekin dugu Paula Casares, Euskal Filologiako eta Gizarte eta Kultura Antropologiako ikasketak egin zituen, eta gero soziolinguistika jorratzeari ekin zion. Arlo horretan soziolinguistikan egin ditu bere lanak. Baztango udaletxeko teknikaria lehen eta gaur egun Euskara Bideko plangintzako eta sustapeneko zuzendaria da. Behatokiko lehen zuzendaria izan zen, Nafar parlamentaria 2007-tik 2011-ra eta Euskaltzain urgazlea da. Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasle elkartua da, Filologia eta Hizkuntzaren Didaktika departamentuan. Hainbat artikulu argitaratu ditu soziolinguistikari eta hizkuntza antropologiari buruz. Horietako batekin, soziolinguistika klusterraren hausnarketa saria irabazi zuen. Aipatzeko da baita ere, hitzaldi ugari eman dituela eta 3 liburu argitaratu dituela. 2013an doktorego tesia aurkeztu zuen, tesiaren gaia izan zen Euskararen belauneko jarraipena eta hizkuntza sozializazioa familia euskaldunetan. Eta hitza emango diot bere. Esker mile, Eduardo, egunon eta lehenik eta behin erran niretako plazer handia dela, ezin atseginago bat dela, hemen foro honetan zuen aintzinean egotea. Euskara eta kirola kezka dugun nolabait topagune bihurtu den jardunaldi honetan. Deus baino lehenago, saioaren helburua. Eta honela formulatuko nuke nik entzuten da. Nion bezala, saioaren helburua saio honetan xede hau dut, aur gaztetxo euskaldunen hizkuntza sozializazioan kirol jarduerek duten eragina azaltzeko marko teoriko metodologikoa proposatzea. Baliagarria izanen dena, euskara eta kirol teknikarien dako, maisu maistren dako, irakasleen dako, hizkuntza dinamizatzaile eta normalizatzaileen dako. Nolabait kezka soziolinguistiko bat dago saio honen atzean. Euskara bezalako hizkuntza gutxituetako hiztun taldeei oso zaila zaie haien aur gazteen artean bizi berritu nahi duten hizkuntza horren erabilera errotzea. Oso zaila. Ez da gure kezka bakarrik. Literatura soziolinguistikoan arakatzen baldin badugu, ikusiko dugu, antzeko kezka dutela Katalunian, Valentzian, katalenarekin, edo Europatik atera gabe Galesen, galesarekin, edo Eskozian, eskozierarekin. Ozeaniara begiratzen baldin badugu, Maori, hizkuntzaren indarberritzearen atzean daudenek ere kezka beretsua dute, Amerikan Navajo hizkuntza indarberritu nahi dutenek ere halako lekukotasunak utzi dituzte. Beraz, ikusten da nola hizkuntza bat indarberritzeko ahaleginetan zailen gertatzen den emaitza da hizkuntza hori belaunaldi berrietan errotzea, erabilera, biziko hizkuntza bilakatzea. Baina hori lortzen delarik, hori bezalako seinali honik ez dago. Soziolinguistok ederki dakigu, ezin nolabait seinale hobeago dela joatia toki batera, herri batera, eta plazan, jolasian ari diren aurrei gaztetxoi euskaraz aritzea. Bakizu, hizkuntza horren biziberritzeko prozesuan, oinarri handi bat edo urratsa handi baia egina dela. Eta hala ikusten da, bi adibide emanen ditut horren ikusgarri, adibidez,
Hebreraren kasuan, hebrera hizkuntzaren bizi berritze prozesua 19. mendeko eta 20. mendekoen arteko hamarkada horietan gertatu zen. Eta hor Nair soziolinguistaren hitzetan gertatu zen Great Leap, hau da, jauzi handia, eta ze jauzi handi izan zen hori. Hain zuzen ere, eskolan hizkuntza hori hebrera ikasia zuten haur gazteek eraman zutela hebrea eskolatik kanpoko harremanetara, plazara, etxeetara. Orduan, jauzi handi horrek ekarri zuen jauzi kualitatibo handia hizkuntza horren egoerarako. Aldiz, hori gertatzen ez delarik lortzen hizkuntza gutxitu baten indar berritzea ahaleginetan gaztetxoen artean haren erabilera errotzea, Irlandararen kasuan gertatu dena, ez da arrakastutxutzat hartzen prozesu hori. Eta nik uste dut guk hizkuntza komunitate gisa hor dugula ateka nausi bat, ez? Nola lortzen dugun belaunaldi berrien artean euskararen erabilera berezkoa, bapatikoa hori errotzea, neurri handi batean behinpin. Badugu tradizio soziolinguistikoa, hizkuntza indar berritzearen alde, eta azkeneko 4 hamarkadetara atzera egiten baldin badugu, hau da, euskararen erabilera berreskuratu eta edatzeko politika instituzionalei begiratuta, ikusten dugu nola indarra paratu zen eskolan edo heziketa formalean, administrazioan edo halako esparru goi mailakoetan, hedabideetan, eta ondotik ere, batez ere, hizkuntza jabetzaren inguruan, hizkuntza elebidunak emaniko emaitzen gaineko azterketak, euskara bigarren hizkuntzatzat ikasten duten aurren hizkuntza gaitasunak eta halako gaiak izan dira bai politika instituzionalen baliabideak, baita ikerketaren aldetik saiakerak bildu dituztenak. Eta oso berriki hartio ezkara hartu, modu franko garbian, alderdi formalak edo informalak, pixkaztu laikak errandako bereisketa horri helduz, hizkuntza biziberritzeko prozesu hauetan, hau da, belaunaldi berriak hiztun bilakatzeko bide hauetan ze garrantzi duten. Eta enaiz bakarri familia bidezko transmisioaz ari, enaiz aisialdiko erabileraz, eta horren barnean aisialdi antolatua, kirola, eta gaur izpide dugun gai honen gainean. Beraz, hausnarketa bat egitearren, ze inozoak ginen gaztetan, ze guti genekien artean, duela 3 hamarkada, ze guti genekien uste ginuen, euskara behin eskoletan sartuta, unibertsitateetako ikasgeletan sartuzkero, edabidetan eta administrazioan sartuzkero, dana konponduta egon entzela. Eta batez ere, bazen axioma bat, erraten zuena. Behin euskara sartzen delarik eskoletan, hortik atzerako diren aurrek euskaraz eginen dute. Uste ginuen, ikasgeletatik, plazara, hizkuntza erabileraren transferentzia automatikoa gertatuko zela. Hola pentsatzen ginuen. Eta badakigu ez dela gertatu. Are gehiago, arain gehiago, amitzez ere gehiago dakigu hizkuntza didatikaren inguruan, komunikazio gaitasunen inguruan, eta badakigu hori ezin dela automatikoki gertatuko dela espero. Oso ezberdinak direlakoz komunikatiboki ikasgelan gertatzen den komunikazio goera eta plazan gertatzen dena. Ez dute zer ikusteko hori elkarrekin. Nola espero dezakegu transferentzia automatiko bat gertatzea bien artean. Ikusiko dugu kirolak aisialdi, jarduera, antolatu, gixak, ze leku egin dezaken hor zubilan horretan.
zereko interesgarri izan daiteken, hain zuzen ere transferentzia horiek sustatzeko edo erresteko. Horretara iritsiko gara. Ikerketaren ikuspegitik ere, guk orai izpide dugun gaia, hau da, haurrak hiztun bilakatzea, eta hori nola zeri esker lortzen den, edo nolabait laguntzen den, ez da gauza handirik egin, ez da ikerlero sistematikorik osatu horren inguruan. Eta kontua da, soziolinguistika ibili dela maila teorikoan, maila aplikatuaren gibeletik. Euskara teknikariok, dinamizatzaileok eta hainbertze eragilek, kezka duena euskararen erabilerarekin, badaramazate 2 hamarkada baino gehiago gauzak antolatzen, oso sena honez egiten, oso intuizio egokiz egiten, baina ezein teoria estalkiri gabe. Teoria egokirik ez da izan. Orduan nik uste dut teoria ere behar dugula, marko teoriko metodologiko bat, koherentzia emanen diona, egiten dugun honi eta egiten dugula nolait ikuspegi ezberdinetatik, bai kirolaren arlotik, arlo hezitzailetik, soziolinguistikaren ikuspegitik. Orduan, hori erranda, zein izanen da, gaurko saioaren oinarrian dagoen galdera, abiaburuko galdera, nola bilakatzen dira euskaldun haur nafarrak eta ze eragin dute horretan kirol jarduerek. Hasiko naiz kontzeptuak argitzen, eta lehendabiziko kontzeptu argitu nahi dudana, nire ikerlanetan funtsezkoa delakoz, hizkuntza sozializazioarena da. Hiztun bilakatzeko prozesua, hizkuntza sozializazio prozesutzat ikusten dut nik. Eta hizkuntza sozializazio prozesu horretan, hiztun hasi berriak gure kasuan izanen da aurra, baina hiztun hasi berri guztiak ez dira aurra, baina gure kasuan izanen da aurra, taldean modu eraginkorrean jokatzea ahalbidetzen duen gizarteratze prozesua da. Hizkuntzaz jabetze hutsetik haratago doana. Hau da, hizkuntza sozializazioa ez da bukatzen hizkuntzaz jabetze hutsean, ez gehiago da, haratago doa. Hizkuntza sozializazioa prozesu jarraitua da, haurtzarora mugatzen ez dena, bizitza osoan dirauena. Elkar eragilea, hau da, interaktiboa, hizkuntza sozializazioa nolabait elkarrekintzan fundatzen da, jakintza hutsean baino gehiago, elkarrekintza funtsezkoa da, eragingarri askotarikoa, ez dago agente bakar bat hizkuntza sozializazio hori bermatzen duena. Aldiz, haurraren bizitza aldez edo moldez ukitzen duten gizarte esparru guztiak izanen lirateke hemen inplikatuak, ez bakarri familia eta eskola, horiek izan dira agente sozializatzaile nagusiak, horrela hartu izan dira, baina aurrek adinkideekin dituzten harremanak ere sozializazio bide ezin baztertuzkoa da, eta edabideek, aisialdian egiten dituzten jarduerek ere, egiten dute jarduera sozializatzailea aurraren bizitzan, hau da, ez da bertze nolabait eredu klasikoan bestain estuki hartzen sozializazio prozesu hori, gero luzatuko naiz, orai hartio proposamen klasikoa zein izan den eta zein gabeziak izan dituen. Hizkuntza sozializazio prozesua haren inguruko soziolinguistikoari lotuta dago, hiztun bilakatzen garelakoz gure inguru soziolinguistikoan eta ez bertzean, hau da, eta elkarrekintza baldin bada hizkuntza sozializazioaren oinarria,
hori ezin bereiz daiteke ingurune soziolinguistikotik. Hizkuntza ez da modu isolatuan ikasten, edo hizkuntza sozializazioaren proposamenak hori uzten du agerian, ez dela kodeaz jabetze hutsa. Eta alderdi batzuk ditu. Hizkuntzaz jabetzea da, bai, hizkuntza ikasten da, alderdi kognitibo hori badu, hizkuntza sozializazioa, eta eskolatik adibidez elementu honi begiratu izan zaio bakarrik, tradizionalki, orai agian ez hainbertze ez, balio akademiko izan duena hau izan da, baina hiztun bilakatze prozesuan badira bertze alderdi batzu, bertze azpi prozesu batzuk, eta bigarrena harremanei loturikoa da. Harremanen alderdia arron garrantzitsua da, laguntzen bai diguten harremanek gure identifikazio sentimenduak osatzen. Gu nor garen, eta alderdi horretan ere hizkuntzak nola jokatzen duen identifikazio prozesu horietan. Eta irudipenak, hizkuntza zer den ere bizitzan. Eta alderdi afektiboa sartzen da hor bete-betean. Hau da, guk eskatuko ginateke orduan, Nafarroko haurrak nola jabetzen dira euskaraz? Eskolan, familian egiten dute, eta euskarak zeleku du haien bizitzetan, euskarak zeleku du haien harremanetan, euskara gozatzeko bide dute, edo agian ikasgelako errealitateari soilik lotzen diote. Tankera horretako galderak izanen lirateke pertinenteak edo baliozkoak ikuspegi honetatik. Zertaz, ezin ahaz dezakegu nondik heldu garen. Tradizioa, orai hartio, bertze ikuspegi batean egon da. Hizkuntza transmisioaren ikuspegi ohiko horretan. Eta hizkuntza transmisioaren ikuspegian badago bat zerbait transmititzen diona bertze bati. Eta azpiko horrek, norabide bakarreko harremana delakoz, vertikala goitik beherakoa, azpiko horrek hartu egiten du jasotzaile hutsa da. Hori izan da, eredu ohikoa orain artio, eta iduri zuen, belaunaldi berriak hiztun bilakatze hori zela transmisio baten ondorioa. Hau da, goian zeuden hoiek, izan gurasoak edo izan irakasleak, nola jokatzen zuten hoiekiko. Baina, gero hobeki azalduko dut, hizkuntza sozializazioaren ideiak, pixka bat agerian uzten du ze eskasa den planteamendu hori. Eta agerian uzten du horrek nola ikuspegi tradizionalak ikusetzin uzten dituen gure egoera ulertzeko ezinbertzekoa dira hainbat alderdi, adibidez. Hiztun bilakatzen gara ez bakarrik goitik heldu zaizkigun eraginei esker, baizik eta esker eskuin gure belaunkideekin egiten ditugun harreman hoiei esker ere hiztun bilakatzen gara. Soziolinguistikak aspaldian agerian utzi du belaunaldi batek egiten duen hizkuntza erabilera oro arantzekoagoa dela belaunaldi horretako kiden nolabait artean, ezenez kide hoien gurasoekiko, eta hori ez dugu guk ekarri nolabait kezka honetara. Edo ez dugu teorizatu, ez dugu hori behar bezala txertatu gure marko teoriko metodologikoetan. Edo, noski, bertze gabezia bat, euskaraz jakin behar zuten ezin bertzez transmititu ahal izateko bai gurasoek, bai irakasleek. Baina euskaraz ez dakiten, baina hizkuntzarekin motivazioa handia duten gurasoek, ez dute deus egiten ahal, eta etxe horietan, gure etxe haunitzetan hemen Nafarroan, euskara sartzen da azpitik, aurrek eramaten dute etxera, eta etxe horietan ez da deus gertatzen. Ez dago behetik gorako inolako eraginik, ez zaizkie sortzen motivazio berriak agian
gurasoiei eta agian erabilera piztu ere bai neurri batean. Hau da, elkarreragilea dela prozesua aipatu dudelarik, hori nahi nuen agerian utzi. Ez bakarrik noranzko bakarreko eragina goitik beherakoa, baizik eta behetik gorakoa, baita ezker eskuin ere gerta daitezken harremanei esker bilakatzen garela hiztun. Eta planteamendu tradizionalak ez du hori balioetsi eta horrek kendu dizkigu aukerak. Gero aipatuko dudan bezala, ikuskera aldatzen dugularik aukera berriak sortzen dira. Eta hori da gaur honat ekarri nahi dudan proposamena. Baina horretara iritsi baino lehenago, nola bilakatzen dira euskaldun haur nafarrak? Ikas dezagun lehenbizi nolakoak dira Nafarroko gazte euskaldunak. Eta horretarako ditugun azkeneko datuetatik hartut batzuk honetarako baliagarri gerta zaizkigulakoz. Inkesta soziolinguistiko azkeneko eginda 2016an, berriki eginda. Orduan, emanen ditudan datuak horretatik aterata daude, datu kuantitatiboak. Eta inkesta hori 16 urteko eta hortik goitiko populazioan eginda. Orduan, gazten taldea dugu 16 urtetik 24 urtera, baina aurren talderik ez dago. Baina inkesta honek dituen ezaugarri metodologikoengatik, ez? Hala gertatu da. Orduan, lehendabiziko datua 2016 urteari dagozkionak. Ikus dezakegu, hemen giza adin taldeak banaturik nolakoa den hizkuntza ezagutza. Eta konpara dezagun duela 25 urteko datuekin. Eta konpara dezagun batez ere guri interesatzen zaigun taldea. Ikusten dugu, adin talderen batian hasi baldin bada nabarmen ezagutza, belaunaldi berrienen taldean dela. Talderik gaztena hau dugu, honetan hori ikusten dugu. Ehuneko 10 zen duela 25 urte, ehuneko ia 26 da 2016an. Orain, hizkuntza gaitasun erlatiboa. Ze erran nahi du kontzeptu honek, hizkuntza gaitasun erlatiboa. Orain, euskaldunak hartuko ditugu. Eta euskaldun horiek, elebidunak dira, agian bertzi hizkuntzaren bat ere jakinen dute, baino gaztelania badakite seguru, ezta? Orduan, hizkuntza batean edo bertzean egiteko duten errastasunari begiratzen dio kontzeptu honek. Orduan, 3 kategoria bereiziko ditugu. Euskaraz, gaztelaniaz baino errasago egiten duten hiztunak, euskaraz, gaztelaniaz bezain eroso aritzen direnak, edo gaztelaniaz erosoago aritzen diren euskaldunak. Eta 3 kategoria horiei izen hauek emanen dizkiogu. Euskal elebidunak, hau da, elebidunak dira baina euskaraz errasago ete dute, elebidun orekatuak batean eta bertzian ongi moldatzen dira, eta erdal elebidunak. Elebidunak dira, baina gaztelaniaz errasago egiten dute. Bea dezagun orduan, ze datu dugu. Adin talde horietan, euskal elebidunak, hau da, euskaraz errasago moldatzen direnak edo elebidun orekatuak, euskaraz eta gaztelaniaz bezain erraz moldatzen direnak, pisu porzentual tipien duen taldea da. Eta badirudi joera dela, beitiko joera dela. Hau zergatik da garrantzitsua, erabilerarekin harreman zuzena duelakoz. Bapateko erabilera horrekin, berezko erabilera horrekin, hori nolabait errastasun handiagora ekartzeko, euskaraz gaztelaniaz bezain erraz mugitzen
ez direnak ze beharko litzateke erabiltzeko aukerak eman. Hizkuntzak hori du. Erabilerak dakar erraztasuna. Hola da. Erraztasun faltaren atzean egoten da erabiltzeko aukera guti edo erabilera urria. Orduan, nik uste dut argazki hori ere interesgarri zaikula. Orai, hizkuntza gaitasun erlatiboa eremuka. Aurrekoan Nafarro osoari zegokionez. Eta hemen dugu argazkia aldatzen baldin badugu, banatzen baldin baditugu gure gazteak bizi diren tokien arabera, ikusten dugu ze realitate ezberdin. Ez dela, eremu euskaldunean 73% goiti egiten dute euskaraz, gaztelaniaz bezain ongi edo hobeki moldatzen direnak. Eta nabarmen apaltzen da, portzentaje hori, eremu mistora etorrita, eta zer erranik ez, eremu ez euskaldunera joanta. Eremu ez euskaldunean berderik ez dago. Ez da euskaraz gaztelaniaz baino hobeki moldatzen den gazterik. Bai bietan ongi moldatzen direnak. Orai, hizkuntza jatorria adinka. Ikus dezagun. Hemen bereiziko duguna izanen da euskara soilik ama hizkuntza izan dutenak eta euskara eta gaztelania biak ama hizkuntza izan dituztenak. Eta hemen dugu 2016ko argazkia eta lehen egin dudan bezala egin dezagun bilakaeraren alderaketa. 25 urtetan nola aldatu den batez ere inporta zaikun adin taldearen realitatea. Ikusten dugu apaldu dela euskara soilik etxean jasotzen duten hoiek eta aldiz nabarmen handitu bi hizkuntza jasotzen dituztenak. Honek badu zerikusia, ez bakarrik, baina badu zerikusia gure familien hizkuntza tipologiaren aldaketarekin. Gure familien hizkuntza tipologia orai nabarmen heterogeneogoa da duela 25 urte baino. Hau da, familia gehiago ditugu, gurasoetako bat bakarrik euskalduna dena. Edo bertze heterogeneotasun nolabait osagarriak dituztena hizkuntza aldetik. Eta erabilerari begiratuko diogu bukatzeko datu kuantitatiboekin. Euskara gaztelania beste edo gehiago erabiltzen dutenak. Eta begiratuko diogu are hartu bezala gure taldeari. Ikusten dugu erabilerak goiti egin duela, baina oraindik franko urruti gaude ezagutzaren tasa horretatik, ezagutza tasa ia 26 zen. Ez dut eremukako banaketarik egin, baina egin izan manu, biztan da hemen nolabait aldeak, nabarmenak izanen liratekela hizkuntza eremuen artean. Eta aurreko datuan ere ez dut egin ama hizkuntzaren argazki horretan, baina hor ere nabarmen. Eta nabarmen izate horretan gainera erran behar da eremu mistoan eta ez euskaldunean gazte gehienak eskolaren bidez euskaldundu zaizkigula, eremu euskaldunean ez bezala. Orduan, hauek dira endatu orokorrak, baina horraten datzuet, eremuka oso errealitate ezberdinak ditugula. Eta goazen ora ikustera,
hizkuntza sozializazio aukera ezberdinen gainean egin den azterketa bat, nik doktoretesia egin nuen horren inguruan, eta hemen argazki kualitatiboa emanen dugu. Orai hartio datu kuantitatiboak izan dira, baina nik ikerketa kualitatiboa egin nuen. Eta nire galderetako bat izan zen, nola bilakatzen dira Euskaldun nafarrak. Eta horretarako bi kasu azterketa egin nituen. Bat Iruritan, Baztanen, eta bertze bat Iruñean. Eta hor begiratu izan nuena izan zen, aur hoien hiztun bilakatzeko prozesuan nola jokatzen zuen familiak, nola jokatzen zuen eskolak, eta nola jokatzen zuen ze aukera ematen zien herriak, gizarteak, inguruak, ez dela. Eta hor, ikusi nuena izan zen, hizkuntza sozializazio aukerak oso ezberdinak zirela. Arront ezberdinak. Euskaraz jabetzeko moduari adibidez, Baztango aurrak etxean jabetzen ziren euskaraz, 10 bederatzi, euskara erabiltzeko aukerei begiratuta, eta euskararen bizipenak, Baztanen ikusi nuen aurren euskararen bizipena zela kontinun bat, jarraitua zen, etxean zertzen, eskolan zertzen, plazan zertzen, etzeon hizkuntza austura handirik, bertze gauza bada, agian pantaila baten entzinean jartzen zirelaik zer egiten duten, baina behipin, harremanen bidez gauzatzen diren, aurrez aurreko harremanen bidez gauzatzen ziren esperientzia hoietan, hizkuntzaren bizipena zen jarraitua xamarra, ez? Iruñan aldiz, ikusi nuena izan zen, hizkuntzaren esperientzia etena. Batzutan euskararen bizipena zen uarte bat. Irla bat, erranen dugu. Eta gertatzen zen, euskara batez ere eskolan, eta ez dena, gero eskolatik atrata plazan deusez, eta etxean pixka bat, eta kirol taldean hitz batzuk, eta olako hizkuntza esperientzia bizipena dute aurrek. Euskararekiko identifikazioa harremanetatik sortzen zaikun bizipen hori, eta nolabait bat egite hori ere aldatzen zen horregatik. Euskara harreman eszentrikoetan, nik harreman eszentrikoak deitzen ditut aurrak bere adinkideekin, bere belaunekoekin egiten dituen harremanak. Asian aiarrebak, lengusu-lengusineak, ikaskideak, taldikideak, auzukideak, baino belaunaldi berekoak baldin badira. Hoiei deitzen dienik harreman eszentrikoak, ez? Orduan, ondorioz edo elementu bat gehiago aipatzeko bereizgarri gisa, Baztango aurrek eken artean eskoraz egiten zuten. Eta aldiz, Iruñekoek oso maila tipian, batzutan anai-arremen artean egiten zuten, oso familia beresietan, baina gehienetan ez. Orduan, argazki kualitatibonek nolabait osatu egiten du pixka bat kuantitatiboki eskuratu ditugun datuak. Eta premiak ateratzen laguntzen digu horrek, ez? Alde batetik premietako bat, gazteen euskararen ezagutzaren astea erabilera bihurtu. Hor ikusten dugu, azkeneko hamarkadetan, adintalde horren ezagutza nabarmen igo dela, baina horrek ez duela behar bezalako eragina izan erabileran. Eta hori batez ere eremu mistoan gertatzen da. Eremu euskaldunean agian nolabait erabileraren zenbait kasutan hasiera ere gertatu da modu nolabait positiboagoan, baina mistuan, eremu mistuan eta ez euskaldunean erabilera da oraindik ere ezagutza aste horren inputa jaso ez duen alderdi bat. Eskolaren bidezko hizkuntza jabekuntza osatu eta sendotu. Hau da, arestian aipatutakoak, errandu dana hizkuntza sozializazioa ez dela bakarrik hizkuntzaz jabetze hutsa,
harremanen arloa, baita irudipenen edo mundu afektiboaren arloa ere hor sartzen dela, eskolak egiten duen lanari osatzeko, lan horri laguntzeko, lan hori osatzeko badugun ikuste dut premia handia. Eta eskolari lagungarri gertatzen altzaion osatze hori batzutan eskolatik kanpo dago. Hau da, alde horretatik eskolaz kanpoko eta orai izpide dugun aisialdi antolatua, kirol mundua hori erabiliteke eskolak bermatzen duen hizkuntza jabetze prozesu horri emateko nolabait indarra osatzeko eta lehendabiziko premia horren mesedetan paratzeko. Eskolaz kanpoko arloak eta horren barnean kirol jarduerek haurrak hiztun bilakatzeko duten izaera sozializatzailea aitortu eta ikusarazi. Hemen konbentzituak gaude. Baina gizartean batzutan ez dira ikusten batera joaten aldiren kontzeptu gisa hizkuntza eta kirola, behinpien euskara eta kirola. Alde horretatik lan egin behar da, baita familiei ere aipatu behar zaie hizkuntza bizitzan ikasten dela. Hizkuntza ez dela bakarrik ikasgelan ikasten. Eta alde horretatik kirolak duen izaera sozializatzaile hori oraindik errebindikatu, oraindik agerian utzi, oraindik indartu eta edatu behar da, nik uste dut. Hemen arran bezala ez gaudelakoz gizartearen banazbertzeko sensibilidade duenik honekiko. Hemen gaudenok, ez? Kezka honetan dugunok. Kirol jarduerek haur gaztetxoen euskarazko sozializazioan duten eragina zinetxirik eskuartze soziolinguistikorako marko teoriko metodologikoa landu eta programa egokiak garatu. Eta honetan eginen du nire ekarpentsoa hurrengo diapositiban. Hau da, nolabait eskema batean alderdi hauek aipatu ditudanak modu koherentean azalduta. Eta horretan oinarriturik garbi dugularik gauza zergatik egiten ditugun, lehenago ere egiten genituen, baina agian teoriaren inolako sostenguri gabe, orain garbi daukagularik zergatik egin behar dena, orduan programa serioak abian paratu. Eta kirolarloko eragilei aurren hizkuntza sozializazioan duten egitekoaz, izan dezaketen rol garrantzitsu horretaz, ohartarazi. Agian haiei ere erran behar zaie, edo haunitzek agian ez dute beren burua rol horretan ikusiko, ez? Orduan, proposamen teoriko metodologikoa arestian aipatu dudana egin behar nuela, eta agudo akituko dut. Paradigma berria, ikuskera berria planteatuta aukerak eta bide berriak sortzen dira. Eta hori da nik uste dut gertatzen dena alderdi honetan. Haurrak hiztun bilakatzeko bide honetan nola jokatu dugu soziolinguistikoki, izan dugu kontzeptu nagusi bat, eraginguneak, hau da, eragiteko arlo batzuk, izan ditugu eragile batzuk, edo eragiletzat jo ditugun batzuk, eta izan dugu xede bat. Hurrenkera horri segituta, gure kontzeptu nagusia transmisio izan da, hizkuntzaren transmisio izan da, baina horrek ekarri du segida bat. Ekarri du mundu ikuskera oso bat, ez? Familia eta eskola ikusi dugu, hain zuzen ere, bat egiten dutenak transmisioaren inguruan genuen ideia norazko bakarreko, goiti beherako horretan. Gurasoen gandik aurren gana, edo irakasleen gandik ikasleen gana. Eta eragileak, goitin zeuden horiek, hizkuntza dakitenak noski ziren. Eta xedea, zein izan da gure xedea? Euskara ama hizkuntzaz transmititzea, familiaren kasuan, eta eskolaren kasuan hizkuntza jabetza izan da, hizkuntzaz jabetzea. Horai, aldatzen baldin badugu nolabait ikuskera hau, eta paradigma berri batera baldin bagatoz, hizkuntza sozializazioaren alderdian mugitzen baldin bagara,
horrek badu eragina eraginguneetan, ez da bakarrik familia, ez da bakarrik eskola. Aurraren mundu aukitzen duten gizarte arlo guztiak egon daitezke hemen implikaturik. Horregatik erraten dugu gizarte osoa, horregatik erraten dugu oro hartzailea edo holistikoa dela. Eta kirola edo edozein komunikazio egoera izan daiteke, hizkuntza ikasteko, hizkuntza horretan harremanak egiteko, eta hizkuntza hori balioekin lotzeko aukera eta egoera egokia. Eskola, familia, plaza, hoiek guztiak dira aurra hiztun bilakatzeko prozesu horretan elkarrekin batera jokatzen duten alderdiak. Eta orduan bateratsu landu beharko lirateke edo nolabait ez orain hartio egin izan den bezala, batean gure alegina fokalizatu, begiratu gabe horrek ze harreman duen bertze alderdiekin. Eta eragilei ere eragiten die paradigma berri honek. Eragile aniztasuna. Hizkuntza sozializatzailea izan daiteke entrenatzailea. Ezu taldekideak bezalaxe. Edabideak diren bezalaxe. Horretan ez diogu horri ere paratu orai hartio modu garbi batean, intuitiboki bagenekien, baina ez dugu izan marko teoriko metodologiko koherente bat erranduena, noski, eragileak ez daude bakarrik goitin, eta ez dira bakarrik orai hartiokoak, eta ez dira bakarrik esparru formaletakoak, eta orduan eragile aniztasuna eta elkar eragiletasuna, da, interakzioa, hor agertzen zaiku probestu beharreko elementu bezala. Orduan goitik behera naiz, behetik gora eta esker eskuin garatzen diren harremanei esker bilakatzen gara hiztun. Eta garbi izan behar dugu euskaraz gaur egun, euskaraz edo zein hizkuntzatan, euskaraz delakoz berezia alde horretatik, hiztun bilakatzeko, euskaraz aditzeko eta aritzeko aukera nahikoak eta askotarikoak behar dira. Nahikoak, errate horrekin zer erraten ari gara, usuak, maizkoak, egunerokoak. Intensidade importantia da, zenbat eta gehiago, orduan eta hobe bai. Eta askotarikoak, ez gizarte arlo bakar bati lotuak. Ez bakarrik familiari lotuak, ez bakarrik eskolari lotuak. Haunitz aldiz, gure tradizioan familian fokalizatu izan dugu dena, eta familia oso garrantzitsua da. Ez diogu ikuspegionetatik familiari garrantzia kentzen, ez da gutiagoik ere. Baina, erabateko nagusitasun hori erlatibizatu behar delakoan nago. Nik uste dut hiztun bilakatzeko bidean aurrak hazten diren neurrian, goititik heldu zaizkian, hau da, aurreko belaunaldietatik eta bereziki gurasoengandik heldu zaizkian eragin horiek indarra lausotzen da pixka bat eta indarra hartzen dute belaunkideekin dituzten eragin horiek. Eta importantia da harreman esentrikoen ikuspuntu hori, hau da, pentsatzia aurrek hizkuntza lantzen dute eta ikasten dute eta trebatzen dira hiztun gisa bertze aur batzuen laguntzaz. Hori ulertzen baldin badugu, beren aukerak biderkatzen dira, ez? Orduan xedea ere aldatzen da honetan, ja ez da ama hizkuntza izatearena, para dezagun eta hizkuntzaz jabetze hutsa ere ez da, para dezagun indarra erabileran eta bereziki aurren arteko erabileran. Ikustut hori dela xedetzat hartzen aldugun elementurik edo adierazgarririk hoberena alderdi honetan. Aurren arteko komunikazioak, ez edozein komunikazio gainera. Nik uste dut importantea dela komunikazio ez instituzionalizatuak hartzea.
Eta zein dira komunikazio ez instituzionalizatuak? Erabilera aldez aurretik ezarrita ez duten horiek. Jean-Claude Corbeil, soziolinguistaren nolabait teorizazio bati helduz, eskolakoa adibidez, edo nolabait erabilera induzitua edo hala ezarrita duen bertze edo zein arlo izan elizateke instituzionalizatua, baina guri interesatzen zaikuna da aurren arteko komunikazioetako erabilera berezko, bapateko hori, espontaneo erraten den hori. Ez dutelarik, ez irakasle, ez begirale gainean, libria, hori da xedea. Gertatzen dana, erran dugu, ezin dugu espero, egoera instituzionalizatuetan egiten den hizkuntza erabilera hori, eskolan ikasgelan adibidez, automatikoki transferentzia gertatuko dela erabilera libreko egoeretara. Orduan, aukera batzuk guti egierran, banekien ezin nintzera luzatu eta laburtu egin dut. Eraginguneen arteko jarraikortasuna, loturak, sinergiak sustatu, etxeko, eskolako eta isialdiko naiz kirol arloko jarduera sozializatzailek batera jokatzen baitute aurren hizkuntza hasieran. Ez dute modu isolatuan jokatzen. Familiei ere beren jarduera sozializatzailea eta eskolarena bertzegune batzuetan osatzen dela eta aurrak guztien beharra duela ohartarazi behar zaie. Eta nolabait behar pedagogikoa ere bada aurrena, ez? Askotan, gurasoek oso ideia desegokiak ez zuzenak dituzte aurrek hizkuntzan eroso moldatu ahal izateko egin behar duen bideaz. Haunitz aldiz, nik saioak egiten ditut familiekin, hartzen dudan impresioa da, familia unitzen dako, eskola dela, Landabengo Volkswagen lantegia bezalako gauze bat. Uzten duzu aurra 3 urte dituelarik hor, eta aterako zaizu tuneletan azkenean ja, 12 urte, 16 urte, iztun osoa dela. Ez du horrela funtzionatzen, nahiko ginuke agian ez dakit, ez? Horrela hain mekaniko izatia dena, baina iztun bilakatzea ez da halako mekanismorik, ez? Orduan, alde horretatik, familiai ere, hain gauza sinpleak erran behar zizke, haizu, lasterketak edo irristaketa edo idiriketa egiten duelarik ere, zure aurra hizkuntza ikasten ari da. Eta horrek hone eginen dio, balio akademikoa duen ikasketa prozesu horretan. Eta gainera, harremanei eraginen dio horrek, eta hizkuntzari lotzen zaion afektibitateari edo eta aurren harreman eszentrikoi atentzio berezia ematearena aipatu dut, eta hemen euskara gaitasun ezberdinako aurren arteko harremanak baliatu euskararen aldeko egokierak edo nolabait aldaketak lortzeko edo provokatzeko edo errasteko. Aurren euskara irakasleek onenak izaten dira batzutan bertze aurrak. Eta hori batzutan ez dugu probesten gure antolamenduetan. Bai, hezkuntza formalean, hori probesten da unizaldiz, baina ez formalean ez. Eta aurren hizkuntza portaerak aldatzearren, ja erabilera zari gara hizkuntza portaeraz, komunikazio erdi instituzionalizatuen jarduerak baliatu. Hau da, hezkuntza formala baldin badugu pixkat Zulaikaren konzeptualizazio horretaz baliaturik ez, ezagutzen dugula. Hizkuntza formala baldin badugu alde batetik, eta informala, hau da, plazakoa, librea baldin badugu bertze alde batetik, aisialdi antolatua, hau da, ez formala direnak, izan daitezke zubi, izan daitezke lagungarri, aurrek ja ikasgelatik kanpo, baina haien artean jolasean ari direlaik, ongi ari direlari pasatzen, eta hizkuntza portaera batzuk hartzen hasteko. Modu induzitu batean bai, baina gero agian horretan
nolabait ohitura edo hartuta edo denbora emanta gerta daiteke transferentzia errazago. Eta hori gertatzeko, hau da, aurren hizkuntza portaerak euskarara aldatzearren, hartuta zubi bezala kirol jarduera antolatuak adibidez, hau da, monitore badutenak, entrenatzaile badutenak, nik uste dut bi alderdi dira zaindu beharrekoak. Alde batetik, begirale, monitore eta alakoen prestakuntza, eta prestakuntza hizkuntza dinamizazioa egiteko estrategien ikuspegitik. Zertaz, gure helburua baldin bada jarduera horiek kirolaren ikuspegitik edo dena delako jardueraren ikuspegitik dituzten onura guztietatik aparte aurren arteko hizkuntza portaerak aldatzeko ere lagungarriak izatea, horretan trebatu beharko ditugu ze estrategia erabili, nola sustatu erabilera, zer egin aurren erdarazko erabileren aintzinean, eta bar, han aritzen diren horiek. Oso referente sendoak izaten direnak aurrendako gainera. Eta bigarren alderdia, jarduera horiek, antolatuta dauden kirol jarduera horiek adibidez, izan dezaketen izaera instituzionalizatua, erabilera induzitua edo zuzendua, hori lausoarazi pixka bat. Izan dezatela horre pixkerat sentipena, sensazioa libreari direla. Baina hori da, hizkuntza dinamizazioa egiteko estrategia egokiaren ondorio bat. Zuk ez baduzu ongi oso esplizito egiten zure indukzio hori, ez? Eta hau izan da nire ekarpena, barkatu Jokin, denbora kendu baitazut zurea egiteko eta isilduko naiz.